Kaixo lagunok, gaurko antzerkia Melengo txirularearena izango da. Ni Marinez eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo Neander naiz eta antzerki honetan Melengo txirularia izango naiz. Kaixo Leionez eta antzerki honetan merkatua izango naiz. Kaixo Mitelmo naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Kaixo Niuritzen naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Kaixo Lukas naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Kaixo Lukas naiz eta antzerki honetan arratoia izango naiz. Kaixo Tripalia naiz eta antzerki honetan arratoia izango naiz. Kaixo Niudane naiz eta antzerki honetan arratoia izango naiz. Kaixo nik Sofia naiz eta antzerki honetan ama izango naiz. Kaixo Niari naiz eta antzerki honetan arta izango naiz. Kaixo Niaitero naiz eta antzerki honetan emakumea izango naiz. Behin batean, emakume bat bizi zen bere etxea arratiz beteta zegoela. Nire etxea arratiz beteta dago! Orduan, emakumea alkatearena joan zen esatera arratia zeudela bere etxean. Alkatea, nire etxea arratiz beteta dago! Melengo txirulariari deituko diot eta arratoi guztiak eramango ditu. Eskerrik asko! Melengo txirularia, zer alkatea. Herri guztia arratoz beteta dago eta botatzen badituzu arratoi denak emango dizu diru guztiak. Bale. Baina nazka. Melengo txirularia alkatearen ahara joan zen dirua eskatzera. Alkatea arratoi guztiak desagertu egin dira, ibaian ditu egin dira. Diruan, bakarrik txirula jotzeagatik ez dizute emango dirua. Ba, ikusiko duzu! Orduan Melengo txirulariak herriko ume guztiak eraman zituen kobazulo batera. ¡Hala, ze musika polita! ¡Hala, ze musika polita! Ondo zuk merkate jauna nuna gure umea. Melengo txirularia, zer alkatea. Nun daude bedaien umea? Kobazulo batean. Ba, ekarri eta emango dizu diru guztia. Bale. Sardadilla kalabazan eta atera da jakintzako plazan.